aurreko akta onarpena, akta da martxoaren 17. Bueno, horretan akordioan, ez dut ipini, baina, berez da, ondorio juridikoa. Hemen ikintzen dago. Hemen, direla eta, lehenengoaren amaiera, direla eta ondorio juridikorik gabe. Eta hori sartuko dozu aktan eta... Bai. Irakurri duzue akta? Onartzen duzue? Hauek emozuen. Bai, guke bai. Hauze, bigarren puntua, alkatetxa dekretuak. Guk dira jaso izan dozu ez daialdiagaz batera, ez dakit udaren bat edoreko zuen, gainean. Informatu egiten da honen gainean. Hau, hirugarren puntua da, gizarte larrialdetarako laguntzak. Bueno, hemen dago espediente bat. Espedientean zuzen da berrenda 23 zenbakien espedientea, eta eskatzaileak eskatzen dau lehen mailako premiantzako 1.513 euro. Eta ENIFek proposatzen dau 1.000 euro batea. Hau da, lehengualdean komisioan aztertu genuen espedientea. Onartzen duzue? Bai, zuok? Guk ere bai. Laugarren puntua da, Bilbao Bizkaia Partzuergoaren estatutuen aldaketa onartzea, fraba daukia. Hau ere komisioan aztertu zen, eta orduan aldaketa batzuk egon diez, batez ere azkenengo legetara egokitzeko Bilbao Bizkaia Partzuergoa, toki administrazioa denean, eta eurak asamblea orokorrean onartu indabe aldaketa, eta oin behar da Bizkaiko 80 udalerrik, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak Partzuergoaren parte denean, eure be aldaketaren inguruan erabaki bat hartu behar da. Eta orduan, erabakia onartutzat ematen da, beti ere parte diren kopuroien erdiak baino gehiago alde bozkatzen da. Eta orduan, ordeko zuen informeak, eta horren bozketa egiteko. Informeen gainean bero informazio batzordean mailatzuen dagoken informazioa eta buskatara. Jarriko dugu. Ezetza hori bildu. Zuok ezetza? Bildu? Guk bezetz, Bizkaian arrazionalizazio legeari aurre egiteko Foru Araba tramitazioan dago eta oraindik ez da adostu. Bildu taldeak hainbat emendakin egin ditu eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin ari da harremanetan, besteak beste Partzuergoei dagozkien hainbat atalen gain arrazionalizazio legeak planteatzen dituen murrizketan handiturakoak lausotzeko. Kuriosoa da orain estatuto aldaketa planteatzea eta orain artean ez planteatu izana. Guk hainbatetan eskatu dugun bezala Partzuergoaren demokratizaziorako inolako aldaketarik. Eta hau ez diogu guk bakarrik, herri kontuen Euskal Epaitegiak 2001-tik salatzen duen kontua da. Horregatik uste dugu aldaketa egitekotan sakonagoa eta demokratikoagoa izan beharko litzatekeela eta ez Espainiako gobernuak hala erabaki duelako. Bai, ez ba, noten batzen. Zerditzen dut. Bueno, orduan gehiengo absoluta denez, basta. Hiru boto eta lau kontra. Bosgarren puntua, Espainia Nazio Batuetako Segurtasun Kontseiluan, Mendebaldeko Saharako auziari, bidezko eta behin betiko konponbidea bilatzeko aukera, mozioa onartzea eta atxikimendua emotea Araba dagokia. Bueno, hau ere bai informazio batzordean emon jatzuen, ez da testu handi, igual lehiduko dugu daron artean,
Mozioa, Espainia Nazio Batuetako Segurtasun Kontseiluan Mendebaldeko Saharako auziari bidezko eta behin beteko konponbidea bilatzeko aukera. Etorkizuneko belaunaldiak gerraren zigorretik babesteko sortua izanik eta bere helburu nagusien artean bakea eta nazioarteko segurtasuna mantentzea duen Nazio Batuen erakundeak 70 urte beteko dituen urtean, 40 urte pasa dira Espainiako Mendebaldeko Sahara abandonatu zuela eta. Arrezkero, deskolonizatzeke dagoen lurralde ez autonomoa da, Marokoren okupaziopean gainera. Deskolonizazio kontuetan, Nazio Batuei eta bere estatukidei dagokie erantzukizun nagusia eta. Nazio Batuen sortze gutunaren arabera, bidezko eta behin betiko konponbideen bilaketan erantzunkizunik nagusiena Segurtasun Kontseiluak du. Indarreko legeriaren babesean, mozio hau izenpetzen duten talde politikoek hurrengo proposamena aurkezten dute. Erakundearen osoko bilkurak egokia baderitzo eztabaida eta onar dezan. Bat, Espainiako gobernuari, de jure potentzia administratzailea denean, Mendebaldeko Saharako idazkari nagusiaren lagunen taldeko kide izanik eta 2015-2016 agintaldian zehar Segurtasun Kontseiluko kide ez iraunkorra apenez ere, premiaz eskatzen dio. 1995 eskero bukatu gabe dagoen deskolonizazio prozesuari amaiera emateko bere erantzunkizuna betetzea. Herri Sahararen borondatearen adierazpen libre eta benetakoa ziurtatuko duen erreferenduma ospatuz. Deskolonizazio eta lurraldez autonomen kontuetan Nazio Batuek finkatutako doktrina babestea. Horretarako Nazio Batuen Batzar Orokorraren 26-25 erabakiak zera adierazten du. Herri baten determinazio askerako eskubideak gauzatzeko bideak, estatu subirano eta independentea. Estatu independiente batekin elkartzea edo integratzea, edo herri batek libreki onartutako bestelako izaera politiko bat izango dira. Hau da, hain zuzen ere, autodeterminazioaren edukia. Bakea eta giza eskubideen babeserako, MINURSORI, Mendebaldeko Saharako referendumerako Nazio Batuen misioa, lurraldean dagoen Nazio Batuen presentzia bakarrari, kompetentziak esleitu dizazkioten arduratzea. Saharar populazioaren eskubide zibil, politiko, ekonomiko, sozial eta kulturalak babestu eta sustatu ditzan. Eta bi, akordio ondoko helbideetara bidaliko dugu. Erregetxe Espainiarra, Espainiako Gobernuaren presidentzia, Kanpo Arazoetako Espainiako Ministerioa eta Espainiako Misio Iraunkorra Nazio Batuetan. Vatikan 2015ko martxoaren 26. Ados. Gure gai ados. Segarren puntuaz, eskaide eta galderak. Gareko zue eskaide eta galderaren bat? Nik komendatzen irurako udaletxeko sententziari buruz. Bai, reflexioa egitearen da, zelan ikuspegi desberdinak egoten dire euskararen erabilaren inguruan, eta kasualmente, horrein dena, denboratxu beti izan gainduen gure gobernador zibila, baina ez da gizelan deitzen da, baina niretzat beti berdina da, lehengoa da, eta lehengo papela egiten du, eta ikusi da, juezak sententziak ja, udalan alde dago zela. Osea, eta gandera, bidali dotze de paso, abisu bat esanez, berak jakin behar duen da euskera, eta ez bestiak gaztela. Osea, hori, eta ez dago rekurtsorik, osea, sententzia oso garrantzitsua da, UEMA inguruan gauden udalatzat. Sententzia hori oso importantea da, orain arte babes barik egon garezelako, bai egia da Eusko Jaurlaritzak aspaldi kontaktuan UEMAgaz problema honen gainean, txosten juridiko bat prestatu ebala, udalak babes hori eukiteko, elegita honen aurrean eta bat, Euskal Legearen interpretazio berritzaile bat eginez, eta behar zauen hori zera, jurisprudentziak hauen, guk ere hemen bertan erabilako dugula, espero dut, gure linguistikoak. Ez da bizaten zera, telebero, espadaze, bilatu behar da. Zoriontzeko da. Eta juzgauta bilatu beharko dira, beste batzuk ere. Guk zentzu horretan eskatu nahiko genuke, Ostabereren aktak euskaraz edaten baziren, lego dituetara butatzea. Magartu, zer? Ez.
lehen aktak eta euskaraz egotaten baziren, ez? Oin ere bizketaten dire. Nora? Madrilera. Gobernu zute ordezkaritzara? Bueno, hori idazkariaren erantzun da. Idazkaria da erantzulea. Hori erantzun dezaket, azken finean. Hori responsabilidad uste dut hori dagoela hori ezkenean. Du politikariak gara eta irizpide bat ekogu, zu teknikaria zara eta lan egiteko modu bat dekozu eta... Idazkariak gara hori bitzen badu hori, gu bagoz, zeraz. Legeak esaten du azken finean idazkaria. Responsabilidade sekretarioa da. Idazkaria da, erantzula. Baina horregaitik izan duni, interpretazio desberdina dago zola, legearenak eta zure interpretazioa ez da egokiena, antza. Gure eritziz. Gure eritziz, por supuesto, baina orain juezan eritziz bere bat. Errazena da orduan euskara legea aldatzea. Idaki dala ez da aldatu euskara legea. Horreaz euskara legea ez egin du jueza horrek sententzia. Haitu nondi Gau legea bat. Ez da egite, ez da nulertuz esan dutan edo, Nik proposatzen dut egia da politikoki hemen gaude zendanok ados gaudela, guk nahiko genukela aktak euskara utzean bidaltzea, eta zuk bere badakizu, eta bueno, nik oso dut uste duen hori horrenaren ez da idatziko momentua da, baina bai proposatzen dut, gure arteko lanketa bat egitea, hori posible da benik ez dakite. Por supuesto, nik ez dut behartuko bere lan... Gure nahia hori izango litzateke, eta bintzat adieraztea pleno honetan, ez da hori izango zala gure nahi. Errespetatzen dugu baita ere zure lan irizpidea edo nahalako. Berri batea da gaia, hori aztertu zen, joan zen urteko urriko plenoetan uste, hori kopenetan nagoet. Aztertuko dut, diferentea da horrein jurisprudentzia dagoelako, baina aztertuko dut. Badeko zuen euskal horik? Bai, nik gazteleraz esango dut azkena. Menos mal que existen los que no tienen nada que perder. Esto es.